Hau pai osoa, Iñaki naiz, hemen gare, segure eta zerain arteko mugan, eta bueno, gaur zerba edo azelgai buruz utxe egingo du. Baserrin jaiotako naiz ni, beti da nik baserriek gustoko izan dut, barata txikie eukitzen genuen, ba, bueno, etxeako autokontsumoako, behiek baita ere etxen neon izan die, beti da nik. Horren adibide gisa, ba, bueno, nik 12 urte arte ere eskolako lanak saiatzen nintzen ikuilu nintzen. Iritsi zen momentu bat, ba, bizi profesionalan auto bat inbartzala, nire aukera izan zen, barazki ekoizpen profesionala bajarri, bi gehiago jarri, eta bueno, horrekin nire ogibidea sortu. Gehien bat akidan guztie amonak ere gutxitakoa da, gero inguruko baserritarrak eta xende lagondu izan diate, eta horro ozaetako sorgingunen egin honen baita ikastoro bat, oso interesagera izan zena, pixkate danetik hartzen, ba, oendik ikasten jarraitzen dut. Ni hasi nintzenetik ja oso garbi ukin hone ekoizpen ekologikoa ingo nula. Gaur-gaurkoz dauzkete 1200 metro negutegi barrun, eta gero kanpon beste hektarea inguru. Piskat barruta kanpo ezberdin kudeatzen ditut. Urte sasoi honetan oso produktu interesgarri da negutegi barrun, ba, bueno, adibidez, zerba edo azelga. Dauzkete bi zerba klase, bat da iluntxioa eta beste argixioa. Hauek die, ez dauzki ez zapore ez propedietan alde hondik, nik uste gehien bat dala, bueno, jendea bat oitu da ilunea, beste batzuk argia, danan guztu da eukitzeko, bi klase dauzket. Sukaldaratzerako garaian ez dauki diferentzia hondik, hau sukaldatzeko modu ezberdin asko daude, oain azkenaren moduan jartzen edo, ba, ensaladan ez, pixkate kendu ostok, eta ensaladala ba, garbitu eta listo, eta gero erdikoarekin, ba, bueno, penka bezala aprobetsatu eta zartegin buelta batzuk eman, edo zuzene, ba, bueno, patata batzukin, ba, pure bat, edo berdurakin besterik gabe. Salmenta gehiena Ordizeko azokatik bideratzen dut, azokako gaztentxuena geha, harrera oso hona eukideu, ezerukiko interakzioa ba, netzako oso aberasgarria da, ba, azaltzea, ba, bueno, garai honetan zer daukete, zeba dauketen, gero sukaldari baita inguratzen dugu gure gana, ba, bueno, interesatuz, ba, zer produktu daukien, beraien platerak nola aldatu eta bertako produktuen nola sartu daikien, eta bueno, netzako azokako lan hori salmentaz aparte oso interesgarria da. Nere kasune barazki ekoizpenaz aparte aragi ekoizpen bat dauket, limusin arrazarako behi dauzket. Salmenta zuzena egin dut baita, goieko aragia markapen, ba, saltzen ditugu gure txekorren aragi, ba, bueno, 5 kiloko lotetan. Bueno, ikusi duzu gure baratza, gure zerba landaketa, eta bueno, animatu zerba kontsumitzea, zerba landatzea, eta Ordizeko azokan, ba, gure bisita egia, ere bai. Horren arte.